Arratsaldeon Baionatik, Zergen saileko langileen mobilizazionekin berehala aipagai, baina lehenik laborarien protestek aintzina segitzen dutela gaur ere kasik aste bat hasi zirenetik. Aitor Zabaleta. 6 gau eta 7 egunez A73 autobidea itxita mantendu ostean, laborariek blokeoa uztea erabaki dute gaur goizean, baina borroka ez dela amaitu nabarmendu dute. Hor, algareki Euskal Herriko laboiek desiratu dugu egin zubi hau utziko gunila. Gunila mobilizazioa utziko ez. Utziko gunila zubi hau simbolikoki aste batez etxeki dugu. Gehoiten alginen aste bat zamoste ongio. Benan gure borroka segituko da. Gure lehen ministroak ez ditu repostu guziak ekarri janastian. Eta behar balimada berriz ginen gira hunat edo beste noapeit. Eta menturaz sindikatu guziak elgarrekin. Menan ondoko egunetan errepostiak ez balima ditu gure galdetzen dako berriz ginen gira. Izan ere, lehen ministroak emandako arrapostuak ez ditu asebete laborarien nahi eta beharrak. Eskoldun hazler zeurik sos bat ez du ekarri, eta gero deuze ez du ekarri ere gaztendako instalazionari buruz, erreter buruz, normer buruz, bankoer buruz. Anitz ere postu ono baditu ekartzeko lehen ministroak, agian ekarriko ditu inhalafite. Bestalde, gobernua bakarrik ez, beste eragile batzuk ere jomugan izango dituztela aurreratu izan dute egun hauetan. Il n'y a pas que l'État qui doit faire respecter la loi Egalim. Banatzaile eta saltzaile handiek prezioen oreka erregulatzen duen Egalim legea ez dutela betetzen salatzen baitute. Se fout de notre gueule. Eta hauen aurka egingo dutela ere aitortu izan dute. Eta horrela esnatu dira gaur goizean Baiona eta Angeluko Leclerc supermerkatuak. Neork ekintza bere gain hartu ez badu ere, laborariek datozen aste eta egunetan. Ça sera des actions beaucoup plus ciblées, mais comme celle qui a eu lieu cette nuit. Horrelako ekintza konkretuak egingo dituztela aurreratu dute. Nous à mener dans les prochaines semaines. Isa borroka segituko dugu, ondoko astetan, ondoko hilabetetan, eta espalima ditu repostura ukaiten fite, helduen udan, hori zanen gira, eta ordian mundu guztiak ikusiko du Frantziako laborariak inkedilea. Izan ere, estatu mailan hitzordu garrantzitsuak heldu dira eta hauek baliatzeko prest daude beraien eskaerei erantzuten ez bazaie. Paiseko salua heltzen baita hilabeten buian, eta geho ez baki entzunik, eta nuna baitek utuketzen nahi gemezala entzunik, eta badateke azken etapa, Jeux Olimpikak, agurila matiateke Frantzien, mementua dateke sekul ez bakia entzunik, esplikatzeko ez dugula lasateko. Gue helbuia da, bizitzia, gue lanetik, eta respetatuik izatia. Hoi da gaiza handiena güntako, eta hoi bada aspaldi ekela habu respetatuik. Eta behar bada, beste nibel bat iganen dugu, eta hoi lau hilabeten buien dateke, eta hoi behar da buien sartu Macroen buien. Ikusi beharko da beraz, datozen aste eta egunetan, ze ondorio ekartzen dituen laborarien borrokak. Laborarien mobilizazioak eskuin eta ezker hastelenuntan ere, berriz ere zonbait traba herritarrentzat, baina hemen ere Euskal Herrian oroar manifestariak sustengatzen dituzte. Je pense rien de mal. Ils font ce qu'ils peuvent. Je trouve qu'il y a beaucoup d'injustice. Laborariek aldutena egiten dutela injustiziaren aintzinean. Voilà, je pense que s'ils ont des revendications, c'est pas pour rien, donc voilà. Para mí esta manifestación es como un sentimiento de indignidad, pero por lo menos les escuchamos un poco. Je râle même pas, ça m'est égal. Si tout à l'heure ils ouvrent, on passera tout à l'heure. Aburu ikerketen arabera, herritar gehienek laborariak sustengatzen dituzte, 10-etik 9 baitan, nekeziak agerian egun hauetako mobilizazioekin. Munduko laborantza eta laborari hoberenak gira eta ez gira bizitzen ez da normal. Jakin behar da eta kanpotik sartzen den dela, hori aipatzen da hainiz, jakin gabe zer sartzen den eta nundik, eta horiek denak gure eguneroko lana gainditzen du. Ez da normal gaurko egunean laborantza etxe batean inbertze istripu izatea eta ez guelanetik bizitzia. Zertaz, behi esne egileak, lemizikoak astekotan, hau dela 100 urtekotz presioetan ari dira, ez da normal. Deia darra alde guzietatik, sindikatuetatik haratago ere, ekintza hontan bezala, Ego Lapurdiko laborari batzuen eskutik.
Sail publikoko langileen protesta Baionan gaur eguerditan erosteko almena txikitu eta lanbaldintzak txartzen direlakotz. Zergen sailari dagokionez negoziaketak astelenuntan hasi dira berriz Frantziako gobernua eta intersindikalaren artean. Nous souhaitons une revalorisation importante, conséquente du point d'indice et qu'on arrête de saupoudrer des primes à droite, à gauche. Primak banatzeko partez tarteka, jornalak egiazki emendatzea galdetzen dute, primak ez direlakotz kontuan hartzen erritiru hartzeko garaian konparazione. Frantziako estatu osoan bezala, Baionan ere zergen saileko langileak kexu dira eren, gero eta lanpostu gehiago desagertzen baita, arazoak beraz horko langileentzat, baina baita ere erabiltzaileentzat, kalitate gutiagorekin, ordutegi murritzagoekin, gaurko egunean 5 milion funtzionario daude Frantziako estatuan. Ez beharra ziburun bart arratsaldean Zokoako gotorlekutik gertu dagoen etxe bateko balkoia ondoratu ostean. Gertaera arratsaldeko ordubiak aldera jazo da eta 19 urteko 3 gazte bigarren estaiatik erori dira 7 metro inguruko altueratik. Istripua erretzen ari zirenean gertatu da beren lagunen testigantzapean. Zaurituetatik 2 Donibane Loitzuneko klinikara eraman dituzte eta 3. zauri larriagoekin Baionako ospitalera. Guztiek kolpe larria dituzte, baina nehorren bizia ez da arriskuan. Herriko etxeak eraikineko balkoien egoera aztertuko du orain. Baionako portuko trafikoa 12% emendatu da 2023an. Orotara 2,3 milioi tona igaro dira bertako kaietatik. Aurreko urtean baino 250.000 tona gehiago. Hainbat faktoreri egozten diote igoera hori. Laminoak Deland enpresaren garapenari bere trafikoa bikoiztu baitu aurten, eta ongarrien garraioa normaltasunera itzuli izanari. Ukrainako gerra hasi zenetik galera izan baitu. Halaber, egurrezko plaketak ere nabarmen emendatu dira, galdara industrialetan erabiltzen dituztenak. Portua kudeatzen duen industria eta merkataritza ganberaren arabera, datu horiek erakusten dute erakargarria eta erresilientea dela Baionako portua, naiz eta testu ingurua ez egonkorra izan. 2024 honetarako ere espero dute trafikoak goiti egiten jarraitzea. Makin Lerisa kantari behorle gitarra entzuteko parada izan genuen atzo arratsaldean Beskoitzen. Bertan, Otxalde taldeak bere 7. lana Iturrien Lilura izenekoa aurkeztu zuen. Datozen egunetan egongo gara beraiekin diska honen nondik norakoak ezagutzeko, eta aurkezpen horretara gonbidatu zuten Garazi eskualdeko kantari ezaguna ere. Ikus-entzuleok bere musikarekin gure gaurko agurra. Izan ongi eta bihar arte. You